Bueno, gaur hitz egingo dutena da, elikagai bakoitza edo elikagai talde bakoitza, zen maiztasunekin kontsumitu beharko genukeen astean zehar edo egunean zehar, pixkat hasteko elikadura planifikazio hori errazteko edo laguntzeko. Hasiko naiz pixkat egunerokotasunean kontsumitu behar ditugun horiekin, bai? Denok dakigu, barazki eta fruta kontsumitu behar ditugula, baina batzutan maiztasuna aipatze deunean, jendeak eskuak eramate ditu burura, ez? Ostra, nik uste nun gutxiago kontsumituta nahikoa zala, ez? Pentsatu behar deuna da, barazki eta frutan kontsumoa 5 behatz hauekin kontatu behar dela, minimo hartuta. Hortan sartze dira, 2 barazki errazio, bazkari eta faritan bat, eta aparte 3 fruta pieza minimo, bale? Minimo ataz hitz egiten nahi geha, gehiago kontsumitze badeu, arazoik ez litzateke ongo. Eta frutan artean, berdina da naranja oso bat jan edo laranja zukoa jan, ez? Zen norbaitek esan dezake, nik 3 fruta pieza jate ditut, 3 laranjako zuku bat ite detelako. Ez da berdina eta ez litzateke izango, aukera nutritiboena egunerokotasunean kontsumitzeko, ez? Zergatik, laranja oso batek bere osotasunean hartuta kontsumitze deunean bere zuntza mantentze dulako, baina zukuan egite duen momentuan, zuntz hori puskatze dalako eta gure organismoak azukre moduan bilakatze dulako edo metabolizatze dulako. Ez litzateke berdina izango, ez nutritibo aldetik, ez da asetasun aldetik ere. Zein izango da beste egunerokotasunean kontsumitu beharreko elikagai talde bat, karbohidrato iturriak. Adibidez, arroza izan daiteke, ez? Arroza, tuberkuluak, patata, boniatoa, yuka, edo pasta, edo ogia. Osasun arazoik izan gabe, bertsio integralian izango liateke aukera egokienak, bai? Eta errestasunea jotze baldin badeu, bizkat planifikazio hortan, horrelako basituak ere erabilditzakegu, bai? Ez dakau 40 minutu arroza sukaldatzen egon beharrikan, holako aukerak ere, gaur egun eskuragarri dazkau eta erabilditzakegu praktikotasun hortarako. Bueno, eta arroza edo zereal eta tuberkuluekin batera, ipatu gure gizartean oso kriminalizatuta daudela dieta kulturatik datozen ideiengatik, eta berez karbohidrato iturriak egunerokotasunean behar ditugula gure energia iturri garrantzitsuena dialako. Orduan, jarduera fisiko gehiago ite baldin badezu, kantitate eta proportzio gehiagotan beharko dituzu, baino edozein pertsonak behar ditu egunero. Beste elikagai talde bat, egunerokotasunean kontsumitu beharko genukena, gantz iturri ezberdinak, bai? Sukaldean erabiltze duen, olio virgin extra hori, ez? Zoragarria dana, egunero kontsumitu beharko genuke, bai? Bestalde adibidez, fruitu lehorrak, ez? Hemen dazkau intxaurrak, omega 3 aberatsak dian fruitu lehorrak dialako, baina beste fruitu lehorrak ere izan daitezke, formatu naturalian. Bueno, eta asteko planifikazio hori errazteko, olako plantillatxo bat jartze baldin badegu, adibidez oskailuan zintzilik, igual lagundu dezake, ez? Eta hemen kontutan hartu beharko deuna da, lehen da bizi. Ze sartu behar dugu bai edo bai? Lekaleak, bai? Askotan ahaztu dite zaigula, eta landare jatorriko proteina iturri ezinbestekoa da. Askotan arrain, haragi eta arrautza kontsumo askoz altuagoa izate da lekaleena baino, eta hauek zoragarriak dira eta beharrezkoak, bai? Eta gaina ekonomikoak. 3 aldiz minimo azaldu beharko diala lekaleak, barazki askokin kombinatuta adibidez. Erabil daitezke lasai asko, poteko, garbantzuak, barrunak, lentejak, modu azkar batean eta praktiko batean prestatu alizateko eta barneratu alizateko horren zoragarria dan elikagai hau. Bestalde, haragi kontsumoa, ez? Gure gizartean haragi pila bat kontsumitze dugu. Adibidez, lekale platerka bat lehenengo jatea eta gero xerra bat edo haragi razio bat gehiago izango litzateke gure kontsumo egoki baterako. Orduan, haragia bai da pixkat murriztu behar deun kontsumo bat, gaixotasun ezberdinekin erlazionatze dalako. Eta batez ere, haragi gorrilla 2 astean behin kontsumitu beharko genukela maksimo. Orduan, priorizatu behar ditugu, oilaskoa, untxia, indio jarra bezalako haragiak. Hortaz aparte, arrainak, hemen ere dieta kulturan oso kriminalizatuta egon dira arrain urdinak, gantz portzentai altugoa dakatelako, baina etzan kontutan hartzen gantz hori zoragarria dela osasuneako, eta batez ere arrain urdi espezie txikiak, hemen jarri ditugun bezala adibidez sardinak edo berdela, edo izokina izan daiteke, edo txitxarrua, holako aukerak omega 3 oso aberatsak diala eta hori gure osasun kardiobaskularrako ezinbestekoa da.
dela, bai? Orduan, hemen planifikazioa bueltatuz, minimo astian beste 3 aldiz azaldu beharko litzateke arraina, bai? Eta horietatikan minimo 1, 2 arrain urdina izan beharko liatekela. Eta bestalde, arrautzak, ez? Arrautzak ere urte askotan zehar kriminalizatuta egon dira, pentsatzezalako kolesterol maila igotzezula, baina ikusi da ezetz, bai? Eta gaina oso elikagai nutritibo, asegarria dela, orduan, arrautzak kontsumitu daitezke lasaitasunakin. Bueno, eta kaltzio iturriak aipatuz, askotan pentsatu izan da, esnekiak ezinbestekoak diala, baina berez ez dago elikagai taldeik ezinbestekoa izango litzatekena, baizik eta nutriente ezinbestekoak, bai? Orduan, esnekiak kontsumitzez baldin baditut, arrazoi ezberdinagatik izan daiteke, kaltzio iturri hori nondik eskuratu dezaket. Landare jatorriko elikagaiek, adibidez hosto berdeko barazkiak, sojak, fruitu lehorrak, almendrak eta bai dakate kaltzio iturri nahiko. Orduan, kontutan izan beharko dut, esnekiak hartzez baditut, elikagai hauen kontsumoa areagotu beharko dutela. Gaurkoan gako batzuk eman dizkizuet asteko planifikazio hori hobeto antolatzeko, eta orain zuen txanda da hauek martxan jartzea. Edozein zalantza izan ez gero, Elika eskolan gaude, zuen zalantza guzti horiek argitzeko prest. Eskerrik asko eta aurren arte!